Kotxeari, bere bilari ematen dizkiogun erabileren artean bat, eta segurazki garrantziarik gutxiena duena ez, musika auditorioarena da, ezta? Zenbat eta zenbat musika entzuten ote dugun kotxean. Nik tarteka musika klasiko ere bai. Jarraian, musika klasikoari buruz hitz egin behar dugu 17 urteko bibolin jotzaile batekin. Gasteizera goaz, Olatz Ruiz Gordejularengana. Olatz. Kaixo. Arratzaldeon. Barkatu atzeapena, Lasai. Ia ordu erdi itxaron hasi dugu, neska. Ez daukagu barkamenik. Zer moduz? Ondo? Ondo? Egarki. Zu eta biolina, ez da? Beti bezala. Aspaldi hasi zinean biolina ikasten? Bueno, txikitatik hasi gara musikakin familia, baina 3 urte nitunean ja biolinakin hasi ginen. Zein izan da zure ibilbidea, hona etorri arte? Deban jaio ginen, bueno, nik bian nahi dazkat, eta denak musikariak gara, eta ama ere. Debarra, zea, beraz. Gasteizen bizidan, Debarra. Bai, deban jaio ginen, eta bueno, han hasi ginen musika eskolan, eta gero hasi ginen Bilbora eta Donostira juten klasiak ematera. Konservatorioak, ez da? Bai, eta gurasoek esan ziguten, hobeto zala mugitzea hiri handi batera, eta Gasteizera mugitu ginen duela 7 urte ja. Eta kontserbatorioan hasi ginen, eta duela pasaden urtean ja Madrilera junintzen ikastera. Eta honea torre zinaten Debatik Gasteizea, piskat zure biolinan bai, bueno, gutan eran nahiena. Eta orduan gurasoek lana mugitu zuten, eta... Uste dut beka garrantzitsu bat eman dizutela, eta bar, ez da? Bai. Ze beka? Nik Anortzabaleta beka. Eta horrek ze suposatzen du? Jo, kriston lasaitasuna hasteko hurrengo urterako, eta gero niretzako ere sari bat bezalakoa da. Bueno, gaur igualde kategoriko egiten du, hortik paseatzeko, kontatuko aldizkiazu. Bai. Hau danak, Perfecto. Venga, biolin hartuta. Olatz, oan ze konservatorioetan zaude? Madrilgo Reina Sofia, superior batean. Eta kanpo asko moitzezea, dutza moitzen, o? Bastante, kurtsuak itea eta batzutan kontzertu batzuk kanpoan dazkagu. Eskolak iten ditun kontzertu batzuk kanpoan iten dira. Batez ere, Europa iparraldean eta barrez, da? Bai. Batez. Irakasleak inda hori kurtsetara juten gara. Lehen esate zenean, musika gabe esango zen duela bizi. Eta hori? Orain 6 ordu ikasten baditut egunean, eta Madrilera joan banaiz musikagatik, eta musika ikasten baldin banago ja karrera bezala. Ja musika kentzen badiazu nik ez dakat, ez dakatela ez erriteko, baina ezin den nire bizitza imagina. Lehen esan diazu, badagola, ipuin bateo, musikari batek esaten mentzun bere itxean da ez dakizeta bakizar. Bai. Nolazan da historioi? Barenboim, pianista, orkesta zuzendaria da. Tipoak esaten zuen, bera eta musikari handi gehienak bezala txikitatik hasi dira familiako influentziakin eta hori musikakin. Eta tipoak esaten zuen, bera jendia ikusten zuala kalian, eta pentsatzen zuala denak ziala musikariak bera bezala. Eta noiz baita eskolan zegoela eta ez dakizen norbaitekin topa uzala eta esan bera zala musikaria eta berak ezin zula sinetxi. Osa, pentsatzen zula mundu guztia zala musikaria. Ezin zuen sinetxi, nola zan posible bizitza bat? Bai, ezer interpretatu berak pentsatzen zuen familia guztiak ziala beria bezalako musika iten zala. Normala ez zala musika itia familia guztietan. Gu itzein deitzenik, hemen biolin dotore bat ekarri ezu. Nik hor txoko bat ikusiet, ateako aldeu biolina. Bai. Eka. Zertzen hau, Olatz? Bajen sonata bat. Bajen sonata bat. Biolin hau, ez dakit oso garrantzitsua, beti itzaletan. Bai. Zergatik, Bai, zera guzkiak ematen baio, madera zika biten da, egurra zika biten da eta apurtu iten da. Osa, irekiten da batzutan, beruak inda. Zenbat urte ditu honek? 1923koa da. 1923koa? Ostras, baina norbaitek ibili izango aurretik, pentsatzen? Claro, bai. Jende piloak ibilita. Marka aldetik eta bar, ezaugarri aldetik, ez dakit. Italiarra da, ez dakit. Parisera joan nintzen hau erostera eta. Merke ez da izango? Bale, utzi hortan. Hemen, nik begaratian konservatorioan nintzen, klarinetik ikasiz. Hitz bat ikasi nuen, pitxikato.
Ezta? Bai. Hoi da atzamarrakin, arkuakin ez. atzamarrakin hartu eta... Bai. Eta olako kantari bada pitxikatu bidez jotzen dana edo... Melodin bat edo... Bai, badago, zer. Bai? Ateratzeko bai, zerbait? A ber... Beste bat eskeniko ikuzu? Gure aprobetxatzen gogan, jak etorri egan olako aukera bat eukita. Bai, klaro, biet. Zuentzako guztiontzako. Zenbat aldiz entzun ote dugu musika dela emozioen akulurik zorrotzena. Irribarre eta negar eragile, gizakion aldartea aldatzeko osagai magikoa berea dela. Orain, gaur arte, ez nuen inoiz aditu musika bera negarrez. Olatz, hau dezu zure zulua, ez da? Bai. Hemen jotze ezo? Almen ematen dut egunan denbora gehiena. Nik sekretu bat esango zut. Ni izan nintzen mudantzerua. Bai, bueno, itxe trastek aldatzen nuna garai baten lanen, eta olako pianok zian txarrenak. Imaginatzen. Piano ere bai? Baina, minimo. Osagarri bezala, ez da? Bai. Zuen ikaskeletan derrigorrezkoa da, biolina osagarri bezala. Bai. Ze ematen dizue pianoak? Suposatzen da dakizuela gehiago, ez dakit da, harmonia eta dena. Osa, piano jotzeko, zuk ez dakikazu piano beste, guk biolina jotzen dugunean piano baten akompainamenduak hau, hemen zuk bitezu guztia. Bale, ba oso ondo. Ba, eskerrik asko. Eso, gure musika oparitzeatik, eta segi holaxe eta zure ametxoiek bete ditzezula. Mila esker. Eskerrik asko latz.